Nire iritziz, Europako ongizate eredua krisian dago. Hori argi dago, krisian dagoela aldatu direlako bere garaian ereduri posible egin zuten baldintza guztiak. Baldintza alde batetik, baldintza demografikoak, jendea urte, askoz ere urte gehiago bizi da, eta aur eta gazte gutxiago dago, aldatu da batez ere eta hori da nire iritziz garrantzitsuena emakumezkoak nola txertatu diren lan merkatuan eta nola ja gaur ez diren lehen egiten zituzten funtzioak ja gaur ezin dituzte egin, da gainera askotan ere nahi dute beste ibilbide profesional batzuk eta beste lan etxeko lanen beste banaketa bat eta hori izan da benetako aldaketa oso kontutan hartu behar dena. Eta aldatu da baita ere eredu produktiboa eta lehen batez ere fabriketan eta fabrika handietan eta lan ibilbide luzeak ukitzen zituzten batez ere gizonezkoek luzeak eta maila batean ziurrak eta orain berriz lana oso ezberdina da askoz ez ere tartekatze eta haustura eta gorabehera gehiagorekin. Orduan bai demografia, bai familia ereduak eta bai modelo eredu produktibo aldatu eginda eta ari gara saiatzen 60garren edo 70garren hamarkadan zegoen testu inguru baterako tresna berdinak erabiltzen. Eta nik uste, krisi horren aurrean, bai Euskal Herri osoan eta Europa osoan, beste nolabaiteko aldaketa batzuk egin beharko direla, testu ingurua, kontekstua oso ezberdina delako. Eta jango nukizu bezala, Europako ongizate ereduak isan dela, zenta lehena ikusten dutana da sozial mailan, estatu gehienak beren gastuak txikitzen ari direla. Eta arrazoi nagusia aipatzen dutena da, estatuen zorrak eta zorrak horiei ipagatzeko behar dituzte sozial gastuak moztu. Hori alde batetik, berzi aldeetik, ekonomiaren egoera ez delarik osasun batean, momentu honetan bezala, biztanda, estatuen diru sartzeak apaizien direla eta gero ere publiko aurrez kontu apurtzen. Eta azkenean ikusten da estatuek edo publiko aktoreak ez dituztela bakarrik suportatzen al sozial gastu guziak. Orduan, iduritzen zait horrengatik agertzen direla pribatu errepostu batzuek, baita ere gizarte aldetik ekonomia sozial ekonomiaren buruz, beste proposamen batzuk izan eta elkarteen partetik edo kooperatiben partetik eta hori preseski eskual erri guzian izan eta ipar edo egualdean. Nik ikusten ditut hiru erronka nagusi. Lehenik demografiaren buruz, aipatu duzu, baina hastian, biztanleen xartasuna. Europako biztanleek xartzen dira eta guk ere uste dut eskualegian eta bi aldean hortan girela. Hori litake lehena. Gero bigarren arrazo bat uste dut prekaritatearen buruz. Zenta, hamar azken urteetan egoera berri batzuk sortzen ari dira. Adibide batzuk emaiteko, asko jende lanean direnak ekonomiko prekaritatea ezagutzen dute. Lan kontratu laburak bat dituzte edo ez dituzte betetzen ahal beren laneko denbora eta egoera horiek ez dituzte hautatzen. Ordean, arrazo azkar bat dago, eta gizartean ez baldimada beti erreski ikusten, karrikan edo kanpoan errealitate azkar bat dago. Eta azkenean bukatzeko nik ikusten dut ere bertze arazo bat edo bertze erronka bat migrazioaren alde. Europan ikusiz erri gehienak zoin errepostu ematen dituzten. Hori gure ezat ere eskualegian
arazo berezi bat bilakatzen da. Nerezat azkenean migrazioa galera bat egiten gaitu deneri, nola migrazioa aberastasun bat bilakatzen alden, eientzat, migrantentzat eta guretzat ere, eta gainera lurraldearen dako. Bai, ba, nik nahiko erronkak oso oso antzekoak ikusten ditut. Alde batetik zahartzaroa, eta nik zahartzaroaren eremu horretan nik azpimarkatuko nuke, batez ere behintzat hegoaldean ezagutzen dugun errealitatea da, nola zaindu, nola antolatu zaintzak, eta nola zaindu adineko pertsonak ja fragilidade edo menpekotasun maila bat daukatenak, nola zaindu bere etxeetan. Nola lortu etxean, metakomunidadean, eta betidanik bere etxea izan den esparru horretan, nola ematen dizkigun behar dituzten zaintzak, eta ez bakarri familiak, baizik eta komunidadeak eta gizarteak nola den gai, benetako behar den zaintza indartxu edo bueno, behar den mailako zaintza hori emateko, egoitzetara eta residentziara eta etxeetara atera behar izan gabe, jendea bere bizitza osoa egin dezan bere etxean. Eta baita ere zahartzaroarekin lotuta nik ez dut ere erronka badaukagula erresidentzietan, egoitzetan, beste moduko zaintza bat ematen. Zaintza humanoagoa, benetan pertsonak barne, erdian eukiko dituena, ez? Orain arte egoitza asko izan dira edo hotelak, edo ospitalak, edo kuartelak, baina ez dira etxeak izan. Eta lortu behar dugu, EPAT, hemen iparraldean EPAT ditzen direnak, eta gure egoitzak, benetan etxeak bihurtzen. Gero, prekarietatearena, behurtzen zait, sekulako erronka, zeren beti pentsatu dugu gizarteratzea eta gizarte inklusioa lanetik datorrela, eta orain ikusten dugu berriz lanak ez duela askotan babesten pobreziatik edo babesten esklusiotik. Orduan, nola aldatu gure inklusio eredua jakinda lana ja ez dela lehen zen tresna edo ez daukala indar hori, ba oso importantea iruditzen zait, eta horiek esan nahi du prestazio ekonomikoak eta errenta minimoak eta hemengo RSA eta gure RGIa eta bar nola moldatzen ditugun, ba, lan ibilbideak askoz ere prekarioagoak direnean, eta nik uste hori ezinbestekoa dela. Eta hirugarrena berdina, immigrazioarekin lotuta aniztasuna, gaur daukagun aniztasun religiosoa eta kulturala eta ohiturena eta baloreena, eta hor beti teorikoek esaten dute ongizate estatua errezago gestionatzen dela aniztasun gutxi dagoen tokietan, eta denak garenean erregio eta kolore eta ideia berekoak, baina hori ere bukatu eginda, eta jendea zaila da ez ongizate estatua mantentzea jende artean aniztasun asko dagoenean, eta jendeak ez duenean ikusten ondokoa bere taldekoa bezala, ez? Eta azten direnean horrelako ezberdintasunak ikusten, ez? Orduan, aniztasuna egia da aberastasun batean bihurtzea, hori da benetako erronka. Nik uste hor dagoela elementu garrantzitsua dela lanaren mundua. Azkenean jendeak bai diru sarrerak eta bere integrazioa eta bere lekua munduan oraindik lanetik hartzen du, eta segurazko hori horrela jarraituko du izaten. Eta gainera gizarte gastuak finantzatzeko eta ordaintzeko behar da eredu produktibo indartsu bat, zeren ez baldin da aberastasunik sortzen, eta ez baldin bagera gai gure eredu produktiboa munduan kompetitiboa izaten, eta munduan zabaltzen, da munduan benetan leku bat eredu globalizazioan, ba ez baldin badago eredu produktibo hori, ba orain Euskal Herriak benet lehenengo egin behar duena da eredu produktibo indartsu bat garatu, bai iparraldean eta bai hegoaldean. Eta baita ere horrekin lotuta lan baldintza, lan merkatu bat, non lan baldintzak nahiko duinak izango diren, eta ez du sortuko esklusiorik, ez? Lanak ez du pobreziarik eta esklusiorik sortuko. Nik uste dut hor daukagun gako importantea da eredu produktiboa eta lana.
Eta bigarrena da zaintzen mundua. Nola egokituko dugu, bai genero, gaur egun ematen dien genero ezberdintasunak eta edadeko pertsonei ez bakarri ja oso gaizki daudenei, baizik eta oraindik nola baiteko fragilidade bat badokatenak zaintzen munduan nola eragingo dugu benetan pertsona guztiek aurkitu ditzazten behar dituzten zaintzak euren familiak agortu gabe eta gehiegi nekatu arazi gabe eta gehiegi estutu gabe eta jakinda ere estatuak ezin duela dena egin. Estatuak gauza bat zerbitzu batzuk emateko gai da, baina zaintza guztiek ere ezin ditu bermatu. Orduan nun eragin behar den, ba nik uste zaintzen munduan alde batetik eta lanaren munduan. Eta hor pixka gauzak ondo joango balira, ba nik uste mantendu dezakegula gutxi gora bera gaur egun daukagun eredua. Ados nitake, baina nahi nuke erran ere prekaritatearen aldetik arazo berezi bat ezagutzen dugula guk hemen iparaldean eta behar bada ere egoaldean bizitegi bat atxematia eta lana hori errealitate egiazkoa da, lan bat atxematia, baina lan batekin ere bakarri baldin bazira, lan kontratu labura baldin baduzu, nola egiten alduzu, ahro txiki batzuekin, emazte bat izanez edo gazte bat izanez ere laguntzari gabe. Orduan, usteut ere, sozial mailan badirela bertze arazo batzuk bizitegiaren alde. Hori lehenik, eta gero zartasunan hori ere usteut publiko zerbitzuak berdutela asmatu errepostu berri batzuk, zenta adibide batzuk hartzeko, joanen urtean, iparaldian, egin ginuen sozial ikertate bat ikusteko azkenean lurraldearen sozial arazoak argi arazteko. Eta ikusi ginuen, heldu diren 20 urteetan, 80 bost urteko jendeak eta gehiago dituztenak, dublatuko direla ipar eskualdean. Orduan nola egin jakinez, gainera, unat, kanpotik, asko jende etortzen direla bizitzerat erretira hartzen dutelarik, eta unat etortzen direlarik bikote bat dira, baina gero bietatik bat desagertzen baldima da, nork zainduko du egoten dena, diakinez aurrak urrun bizi direla batzutan Frantziako bertze puntan. Hori bertze errealitate bat da, sozial errealitate bat ere, eta hortan familiek ez dituzte repostu guztiak ematen al, orduan publiko zerbitzuak behar luke errepostu berezi bat asmatu. Nik hor ikusten ditut bi bide baitere aztertu behar direnak eta hor adibidez hegoaldearen eta iparraldearen aldea handia da eta bat da ze zerga sistema daukagun eta zenbat ingreso publiko dauden. Egia da segurazko iparraldean edo Frantzi estatu osoan heldu da ja zergaren aldetik nola baiteko agian ja ezin da aurrera gojoan. Eta hegoaldean oraindikan zerga maila oraindikan baxua da konparatuta iparraldean daukatenarekin. Baina egia da ere mundu asko aldatu dela, harreman ekonomikoak aldatu direla asko eta gaur egun dauden enpresek ez dutela lehen bezala ordaintzen zergak. Lehen enpresa batek, fabrika batek erresagoa zen jakitea zenbat zerga ordaindu behar zituen jarrita zegoen lurraldean, gaur egun multinazional eta plataformak eta dauden ekonomia digital berri honetan behar bezala zergak, behar diren zergak jasotzea estatuentzako benetako erronka izango da. Bai Frantzian, ja badaukala izango nuke ohitura bat zerga maila altu bat ezartzeko, eta baita ere Hego Euskal Herrian non ez daukagun zerga hori, zerga maila hori ordaintzeko kultura hori garatu. Eta gero beste erronka batera aipatu duguna da nola gehan gai estatuak ezin baldin badute edo erakunde publikoek
zerbitzu guztiak eman eta laguntza guztiak eman nola ber indartzen ditugun sare komunitarioak. Bai herri txikietan eta bai hirietan, eta hor nik uste bai aldea dagoela ere iparraldea eta hegoaldearen artean, eta landa eta herriak eta hiriak eta auzoak, baina nola gehan gai sare solidaridade, sare komunitarioak, gertukoak eta hirikoak eta auzokoak eta ba hoiek indartzen. Ze askotan bai zaroan eta bai esklusio egoeran dauden pertsonak eta aurren inguruan, eta askotan behar deguna da erantzun komunitario bat, ez erantzun publiko bakar bat, baizik batez ere auzoak eta herriko sarek eman dezaketen laguntza hori, ez? Eta ba, gaur eguneko gizartea hori hor pixkat aldatu egin da, eta laguntza sare horiek ber indartzean ikustet importantea dela. Hegoaldeko eta iparaldeko ereduak konparatzen baditut, lehen desberdina ikusten dutana da erakundeen aldetik. Iparaldean hartzeko zen eta hobekio ezagutzen dut. Azkenean, Frantziako eredua du gobernatzen. Hori jan nahi du, sozial gaiak partituak direla, Frantziako estatuaren, Departamentu Kontseiluaren eta tokiko egiren, izan eta erriak, erri txikiak edo irigune elkargo artean. Azkenean, Frantziako legeak Departamentu Kontseiluari eman dio podere azkarrena sozial mailaren buruz. Orduan tokiko aktoreak ez dute politiko berezi bat eraikitzen ahal sozial mailan. Hemengo eredua kanpotik asmatua izan da, eta azkenean Frantziako estatuaren edo Departamentu Kontseiluaren indarrekin diruaren buruz. Hori ez du erran nahi tokiko aktoreak ez dituztela deusik egiten altzen, eta erriak edo irigune elkarteak ekintza batzuk antolatzen dute, baina dituzte, baina ez dute parte hartzen al eredua bere orotasunean eraikitzeko. Aldiz, idultzen zait, hegoaldean tokiko podereak beren eredua asmatzen edo moldatzen aldutela. Eta, bon, ez dakiten nire ikusmoldeakin, hori ez du erran nahi gauzak erresagoak direla, zenta tokiko aktoreak behar dute ere gero elgar mintzatu, komprenitu eta ados eman. Baina jokoa bertan erakitzen alda. Eta bertze bigarren desberdina ikusten dutana da sozial-ekonomiaren buruz. Guk, iduritzen zait, guk ipar eskuala errian, gure eredua edo gure eredua laguntzeko elkarteek parte garantitxu bat hartzen dutela. Eta adibide batzuk emaiteko, zerbitzuak proposatzen dituzte, zaharrentzat, lanik gabe direnentzat, eta batzuten ere familia edo hartuarentzat. Hegoaldean aldiz, sozial-ekonomia ere badu realitate bat, baina ez elkarteekin, kooperatiba edo fundazioekin. Eta bon, azkenean, bi ereduak erakusten gaituzte, tokiko indarrak mobilizatzen aldirela, eta ez bakarrik familien partez, forma desberdinetan. Beba, nik antzeko alde batetik estruktura kompetentzia da, egia da, oso ezberdina dela. Guk iparraldeari begiratzen diogunean ikusten dugu sistema zentralizatuago bat, non departamentuak eta regioak eta estatuak eragin handiagoa daukate, eta maila batean ikusten dugu malgutasun gutxi daukan sistema bat, ez? Oso jerarkikoa eta oso vertikala, agian kanpoko ikuspegia da, baina iparraldeari begiratzen diogunean ikusten dugu beti prefektoa eta Parisera deitzen, ez? Han berriz
agian kontrakoa, malgutasun asko, oso batzutan, ba hori, eragile gehiegi eta agintari gehiegi eta lurralde batean erabakiak hartu behar dituen eragile ezberdin gehiegi. Eta horrek ere ematen digu arazoa, ze azkenean agian gauza bertikalegiak ez dute funtzionatzen, baina agian agente gehiegi elkarrekin adostu behar dutenean ere gauzak zaila dira. Ez orduan nik uste zentu horretan oso ezberdina dela. Gero ikusten dut, iparraldean eta Frantziaren eragina da, estatuak, eta ez estatuak estatu zentrala, baizik eta administrazio publikoak daukala indar bat, indar ekonomikoa eta presentzia bat hegoaldean ez deguna lortu. Hegoaldean estatua beti, eta estatu administrazio autonomikoa, administrazio lokala edo forala edo... Barkatu baina sozial mailan egun guztiz gutxiago. Bai, leku guztietan gutxiago, baina gurean ere Frantziako estatu indartsu hori eta errepublika eta bar, gurean oraindik urruti gaude eta zergetan ikusten da, ez? Zenbat gaitasun daukan oraindik estatu frantsesa, ba pentsioetan eta laguntza ekonomikoetan eta gu gatoz beste mediterranoagoa gera oraindik eta nik uste dut ikusten dela aldea iparraldea eta hegoaldean artean agian guk oraindik mediterraneoago garela eta familia erantzukizuna oraindik pisu gehiago daukala. Ez dut esan nahi iparraldea Suezia bezalakoa denik, baina bueno, Frantzia badauka ikuspegi bat pixka bat gora iparraldera eta nik uste guk mantentzen degula gehiago oraindik familia eta emakumearen ardura hori. Hegoalde katolikoagoa edo mediterraneoagokoa. Eta gero beste ezberdintasun importante bat ikusten dut, Frantziako sistemak gehiago begiratzen diola familiari eta aurrei. Eta gure sistemak berriz oso orientatuta dago zahartzaroari. Pentsioetan gastatzen dugu diru asko, adineko pertsonetan gastatzen dugu diru asko, eta nik uste Frantzia hasiera-hasieratik, Frantzia osoan, familia eta haurtzaro politikak askoraz ere indartsago, eta hori demografian ere ikusten da, iparraldea berak, Frantzia osoak jakina, baina iparraldeak ere badituela fekundidade tasa altuagoak orokorrean, hiru lurraldeak kontutan hartuta, hegoaldea baino. Horre ere nik uste badagoela alde importantea. Bi lurraldeen, eta ez bakarrik kontutan hartuta ere, hegoaldea zatitzen dela bi esparru administratibo oso ezberdinetan, Nafarroa eta Euskadiko Elkargo Autonomikoa, nik bi aukera ikusten ditut, bi esparru handi, bat da konparazioarena eta elkar ikastearena, eta izanik, hiru eredu oso ezberdin, iparraldean dagoena, orain azpelkatu dugu nolakoa, Euskadin dagoena eta Nafarroan dagoena, hiru eredu oso ezberdin izanik, nik uste eta horrelako lurralde txiki batean, nahiko laboratorio ona garela konparazioak egiteko, zer egiten da leku batean, nolako ondorioak edo nolako emaitzak ematen dituen zerbitzu sistema bakoitzak, eta elkarren artean ez bakarrik konparatu eta analiziak egin, baizik eta leku batzuetan egiten diren gauzak ikasi eta jendeak pixka bat ikasi dezan besteen gandik. Eta praktika honak amankomunean jarri eta zentzu horretan ikasteko eta ikusteko eta bakoitza bere etxean besteak ondo egiten duena honea ekartzeko, nik uste daukagula benetako esparru, ez, leku oso txiki batean, hiru mundu oso ezberdin. Eta gero beste esparru bat ikusten dut, zailagoa, baina dela zerbitzu amankomun batzuk edo beintza zerbitzuak koordinatzearena. Ze badaude arazo batzuk eta pertsona batzuk, bi parteetan egoten direnak, bai langileak eta bai erabiltzaileak, eta nolabaiteko koordinazio bat eman
esparru jakin batzutan eta poblazio jakin batzuetako zerbitzuetan nolabaiteko koordinazioa eta maila batean ere zerbitzu eman komunak eta bar hor ere egon daiteke esparru bat. Baina niretzako esparru interesantea da batzuk besteengandik ikasteko daukagun aukera. Niri iduritzen zait azkenian behar ginukela harremanak azkartu, baina ez bakarrik ikertzaileen artean, baina ere publiko sektoreko aktoren artean, eta gainera gizarte mugimenduekin ere, zenta gizarte mugimenduak asko gauzak ekartzen dituzte sozial gaietan. Eta iduritzen zait ere, jadanik hasi girela, gauz batzuek eginik, zenta programa batzuk, publiko programa batzuk, hortan laguntzen dituzte, adibide bat hartzen alduten, POCTEFA, Europako POCTEFA programa, programa hau, gauza interesgarri batzuk ekartzen ditu, elkar ezagutzea azkartzeko eta gero ere ekintza batzuk antolatzeko baut adibide bat gogoan osasunaren mailan, badakit Baionako ospitaleak harremanak baditula Nafarroako eta Gipuzkoako osasun erakundekin eta sistema bat eraikitzeko elgarrekin larraldien buruz. Eta berze adibide bat hartzeko, heldu den urtean, onartua izaten bali bada, irrigun elkargoak berluke sartu ere proiektu berri batean, bertan deitzen dena, eta justuki, saharren buruz, eta prezeski baserrialdeko sektoreetan, saharren autonomia finkatzeko. Eta helburua litake, zaharrei laguntza bat ekartzia etxetan, ingurumenarekin, etxean bizitzeko alden berantago. Orduan badira dianik esenplu batzuk.